Kaixo guztioi, bideotutorial honetan azalduko dut zelan egin infografia bat Easily tresna erabiliz. Horretarako idazten dugu navegadorean Easily eta lehenengo aukera aukeratzen dugu. Hemen, behin erregistratuta, nire horrian nago. Eta hemen ditut aldez aurretik infografia guztiak, egindako infografia guztiak. Orain bi aukera ditut. Edo hasten naiz zerotik, edo hartzen dut txantilloi bat. Adibidez aukeratuko dut hau, eta hemen kargatzen da, editatzeko. Hemen baditu gauza pilo bat egiteko. Adibidez, berriro txantilloi guztiak ikusten ditugu hemen, eta nahi badut aldatu, hemen klikatzen badut aldatzen da. Gero, adibidez, kenduko dut, nik nahi dut neurea, eta hemen marrazki bat nire infografian ipintzeko aukera, adibidez, animali bat hartuko dut, arrastatzen dut arratoiarekin, eta behin nire lienzoan txikiagoa edo handiagoa edo lienzotik mugitzen dut. Gero ere hemen badaukagu YouTubeko bideo bat ipintzeko aukera. Eta nik adibidez nire kanaletik hartutako bideo bat aukeratzen dut, eta kargatzen denean ere jartzen dut nahi dudan lekuan. Kaixo guztioi, bideotutorial ikusten dugunez, ondo dago ikusteko hemen bebai. Zer gehiago, gero, atzekaldea kolorez aldatzeko aukera. Hartuko dut hau, eta marrazteko aukera, bebai badaukagu hemen, edo, era guztietako marrazkiak ipintzeko, edo testua arrastatzen badut, klikatuz gero, nire izena jarriko dut, eta nire infografiako goiko partean jarriko dut. Zer gehiago, hemen grafiko bat egiteko aukera, edo beste argazkiren bat edo artxiboren bat igotzeko aukera. Neuk adibidez, hemen escritorian daukadan tresnaren logoa jarriko dut bebai. Oso ondo. Bueno, orain, zer egin dezaket, behin infografia eginda. Lehendabizi, gordeko dut, eta izena jarriko diot. Gordeko dut, eta hemen ere badago, ematen digu aukera, hemendik irekitzeko. Adibidez, hemen badut beste infografia bat, eta kargatzen denean, hemen daukat, ezta? Gero hau, hemen klikatzen badut, desagertzen da dena. Eta hemen, aukera paregabekoa, deskargatzeko. Dohaineko aukera baldin badaukagu, ez badugu ordaintzen tresnagatik, bakarrik aukera hau erabil dezakegu. Eta hemen, klikatzen badut, orain, ikusten dugu zelan irekitzen da, ezta? Egindako infografia. JPG, ikusten batugu hemen, JPG formatuan, ezta? Gero, ere, aukera hau oso interesgarria da bai, konpartitzeko aukera, edo emailen bidez, edo hemen badaukagu URL-a, eta hau oso garrantzitsua da, zuek horrela hartuko duzue URL-a, gero entregatzeko foroan mezu baten barruan itxasteko, ezta? Hemen kopiatzen badugu, badaukagu kodea, URL-a. Zer gehiago? Ere, kodea nahi badugu wiki batean edo blog batean itxasteko, aukera bebai badaukagu hemen. Kopiatzen badugu kodea, gero pegatzen badugu gure blogan edo wikian. Eta hemen ere, aukera hau oso interesgarria da, elkarlana egin behar badugu. Eta zer da, hemen gonbidatzen dugu lagun bat, editatzeko aukera emanez. Eta horrela, binaka edo taldeka egin dezakegu infografia bera. Eta hauxe dira tresna honen ezaugarri nagusiak. Espero dut interesgarriak izan direla eta
Bezarka handi bat. Agur.